Hemen txenabil, labia ezin iriki, baino gaurko gonbidatu emango diot soka pusketa hau, eta ni uste lortuko deura. Bikote, adi, Heldu. A ber, tira hemendikan, ezin dunda iriki ez dakit peuta gehatu zaiguneo. 1, 2, eta 3. Ona. Hau, bai, sokatiran ibiltzen dira, eta ni banekin labia irikiko ziela. Oantxe gato zukaldatzea. Eskerrik asko, bikote. Eskerrik asko. Kaixo lagunak, gaur nazioarteko sokatiraren eguna da, eta nola ez, bi gazte ekarritugu, eta nondik etorri zeate? Laukiztik. Laukiztik, eta ze taldetan ibiltze zeate? Gaztedi taldean. Gaztedi taldean. Bueno, domina mordo bat ekarri ezue, ez dakit zer lorpen inditu zuen. Kontatu pixkat. Taldeak lorpen hainbat ditu, hainbat domin ditu, 70-etik dominetik gora. Ona, eta 70 domina baino gehiago esan dezue, Bai. Me katxiz lamar. Bueno, guantxe garatuko ditugutanak pixkanaka, eperra prestatzen duen bitartian, zemuz moldatzen zateko zinan. Bueno, gitxi gora, bera. Bueno, guantxe ikusiko dugu. Bueno, lagunak eta bikote, garatuko izuet pausuz, nondik noa ibiliko gehan. Behar deuna da eperra, saltxan, bale? Eta saltxaiteko, ingo izu aurrenengo deuna da eperra, lotu, gatza eta piperra eman, irineti pasa eta prejitu ingo deu. Ateako itugu bertatikan, eta olio horretan ingo deuna da, bai tipulina, azenailua eta porrua goxatu. Gio ingo deuna da, beste alde batetik, baitare goxatuko deu, barrengorrik, zagarra eta tomatia. Gero zeingo deu, bilak nahiko goxauta daudenean, elkartuko ditugu, berta saltuko ditugu, lehenotik eperrak markatuta dazkaunak ebai, eta horringo duna da, brandi pixka bota, flambeatu, hori murrizten danean, salda botako dio, eta egosten utziko deu. Gio ikusiko deu, nola gelditzen zaigun saltza hori igualingo deuna da birrindu, iragatzi, txukun jarri, eta eperrak bertan presentatu, bale? Eta hori izango gaurko plateran oinarria. Baina ingoitu lagungarri bi gauza, patatatxo badakau hemen, zurituko deu, mandolinak inxafla batzuk ingoitugu, eta patata txip batzuk ingoitugu lagungarri bezala, eta hori gutxi balitz, hemen dazkau matza batzuk, eta matza horiekin ingo deuna da, atea, ikusiko deu, ni ustez hauek pepiteik ez dakala, baina hauek, bai, igual lan pixkat txinua jarriko izuet eta pepitak eta ateatzen jarriko geha, eta ingo deuna da, azukretan pixka karamelizatu, eta geho, baitare, brandi jabotako jo, kanela, eta hor goxatzen utziko ditugu, orduan geho, platera aratzeko garainan jarriko dugu eperra, bere saltzakin, patatak panadera, eta matza batzuk ez zitetik lateatzen. Bueno, eta hau esan da, lanian jarri behar geha, ados? Eta ingoetena da, nik eperrak, lotu, gatzatu, piperra bota eta prejitzen jarriko naiz, eta zuek bertara bota berditugun barazkitxo hauek, ingoitu zuek garbitu eta laukitxotan moztu, bale? Hemen dakazue tipulina, azenailua, hemen zuritzeko azenailua, eta hori txikitu, bale? Bueno, bikote, eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Zenbat kategoritan ibiltze zeate sokatiran, zuen taldian? Sokatiran kategoriak banatzen dira, bai, neskak, mutiak eta mistoan. Sortzi neska, sortzi mutieko taldeak edo mistoa, lau eta lau. Hori kirol gutxitan ikusten da. Eta gero, baleade horrek bakotxak banatzen dira pisu batzutan. Adibidez, neskanak dira 500 eta 540 kilo. Sortzien artean... Denen artean 500 da bikot, bale, eta zenbat lagunion bihartzeate bertan? Sortzi, beti sortzi lagun, bale. Ez da balio, pisuan ez bara sartzen bat gitxia, edo ez da balio, sartu bara sortzi. Osea, ez du balio 500 zazpi personan artean, edo behaz, sortzin artean, ibilio ertzeate 500 kiloen. Edo 10 sartzea be, ez da balio. Hor da bakoa, aldik eta talderik handiena sartzen, beti pisuan beti goaz nahiko eskastuta, eta beti dago bakoa hori. Talderik handiena sartzen, bai nesketan eta bai mutietan. Bale, eta esaten desunean eskastuta zabiltzatela pisu aldetikan, ze, kosta ite zaizue 500 kiloieta iristia, edo, ze? Asko. Bai, Gero aparte, korrika, kirolaz aparte, korrika egon da pisuri bajatzeko, eta sartzen gara, hori, alik eta pisu gitxien,
Hori, urtean zehar, igual, 10-15 kiloko alterazioak ditu. Bai, Bai. Eta nola kudeatzen duzu hori guztia? Bueno. Ez da bat ere erresa. Ez da erresa, ez da? Bueno, aldan neurrin, ez da? Gauza bat, hau nola mozten dute? Vale, hori inbertioken nahi, bai. Beitu, hor organikoa daka hau, xaborrak eta bera botako dituzu, txorten hau bai gogor puntxu hauken du, eta gero inbertioken nahi lauki txikitan, bale? Vale, eta zanero bai. Eta zanero jare bai, puntxa eta atzekaldiak endu, horre bota organikoa, eta bestia erditik, eta nola gixatzeko dan, da gero moztuko deun, ez da okuidoikan, bale? Bueno, eta orduan hori da, hori zen, boxea horiak da bezala, presioek ikosue pixuan garaian, ez da? Baina boxea horiak gautea, ezin jetxita, zuek ezin igo, ose? Ez alrebez, zuek nahi jetxin behar. Bai, beti geisten. Eta segertatzea horrez basea pixuan sartzen? Kilo gehiago jartzen izkizue, o ezin dezu parte hartu, segertatzea? Aldaketa, inberda. Aldaketa, pertsonan aldaketa, azkenean, eta pertsona aldaketarekin, hori, sartzen gara pixuan, eta, normalean beti, batez ere mundialetan beti saiatzen gara pisua ematen. Pisuan sartzen beti. Pisuan sartzen behar, ez da? Orduan entrenamentutako gako bat da, oi lortzia, ez da? Bai. Eta gaztedin bertan, zenbat jende dago? Jende asko altzeate. Talde horietan lortzeko ni pentsatzen desente jende zaudetela, ez da? Urtero ezberdina da, ez da beti bardinak. Baina, gehienetan, mutiak eta nesken artean, 30-35, bai, igual urte honetan 40 ere egon gara inoiz. Baina, 30-35 inguruan, oin gauza didez entrenatzen, 13 neska gabiltza, eta mutiak, hortiko, bai, ez da? Mutiak, depende, bai, orain, horri bilko gara, 12, 13, 14, talde bira osatzeko, Eta denak laukizeko azaten, nahiko herri txikia da, inbeste jende topatu alizateko, ez da? O nola moldatzen zeate? Bueno, inguruko herrietatik etortzen da jendea, azken finean, baina laukizen tradizio bat, tradizio ez da, baina, nahiko famatua da laukizen sokatira eta asko laukizko tira. Eta zuek adibidez, hoi guztia, nundikan ikasi zuen? Zuen etxen ere sokatira saliak izan dira, edo nolatan sartu zeate bertara? Bai, nire kasuan, nire aita tiralari hoia, gero entrenatzailea muktiekin, gero neskekin, eta orain ere munduan sartuta dagoena, eta ama klubeko administrazioan sartuta dagoena. Eri etzaik gelditu internbidea hondikan, ez da? Txikitatik ikusi dudan kirola eta beti jakizen dut hau egin nahi nuela. Nire kasuan behitzean ikusi dut, nire aita tiralaria esan bai, eta gero neba bat badekot nagusiagoa eta bera betiralaria da, eta hortik sartu zen girriña. Zuk baldaz kasuan nahi arrebak, Aimar? Nire kasuan nire arreba pelotan da bila. Gamin pelotan emakume Master Cupen eta hor pelotan da bila. Sokatira munduan gustatzen zaio, baina ez da bila. Baina, Dania, ezin bizita honetan aukeratu jarria gauzak eta ondo dago. Eta sokatira taldean noiz sortu zen? Noiztik handabil martxan? Laukizen mutien kasuan, mutik lehen hau sortu ziren, 1971 garren urtean sortu zen taldea. 1971? Urte asko martxan, ez da? Bai, asko. Hor nuarbekoak indaibiliko, zian orduan pikian, ez da? Guain zein dituzue, pasa, arrapata pasa, o nola ziaga? Behaien markak lortzen nahi altzeate? De rekord batzuk eurek dituztenak eta beste batzuk ditugunak. Orduan, hor gabiz. Eurek azken finean, azken urteetan utzi dutenez, ezin dute jarraitu markak hobetzen. Hor lagazuen 100 marka eta hor gelditu dira, ez da? Eta zuek horra izeate hor txirrik itxarrak gelditu gabe. Eta gero nesken kasuan, Larogeta amaikan esan eskan taldea, bai. Mutiena ikusita, azken finean. Herriko neskak behaz iziren. Eta gero ze berezia dan, talde mistuan, ez da? Talde mistuan adibidez lehiatzen dezuenean, nungo tarran kontra lehiatzen dezuen? Nunda hori talde misto gehiago? Mundu osoan ia, baina onak dira, Suitzarrak, Ingalaterrak... Lur gainean. Bai, hori lur gainean. Eta bi modalitate, goma eta lurra, eta lur gainean, Suiza, Suezia... bai. Eta modalitate horietarik, zenetan lortituzue garaipen hobiako, zenetan zeate hor punteruagoak? Gaztedi taldeak igualdeko hori horan ezaugarri berezi bat da, goma eta lur gainean, bietan gabiltzala. Eta nahiko maila honean bietan, bai. Hori oso arraro da ikustea, mundu mailan oso gutxi. Normalian dia, batetik o bestetik tiratzen du, eta zuetan lehen mate jozue. Ez dira taldeak atrebitzen edo,
bi modalitatean aritzen. Eta hori zergatik, modalitaten ibiltzen basea modalitaten bestia zapaldu iten dezu pixkat, entrenatzeko pixkat... Bai, ez dire... Eta gehi pelotaiak bezala, guen mano-mano entrenatzeko eta gero binak entrenatzeko, ez da? Eta igual pila bat egin... Tiratzeko postura total desberdinak dira. Bai, Nik konparatuko nuke igual lapur bat, eskuz jokatzea eta palaz jokatzea, gaz. Beste, bai, Bai. O moton jutia eta kotxen jutia Paris Dakarren bezala, Bai. Eta, baino bitako bat hobeto jungo zaizue, ez da? Azken urteotan lurra. Lurrian, Bai, goma ere ondo gabiz, mutien kasuan iazbe munduko txapelketan final bitara heldu ginen, ezin izan genuen irabazi, baina bai, eta txapelak eta irabazi ditu Euskadiko txapelketetan. Zein izan da adibidez azkenengo domina lotu ezuena? Mutien kasuan izan da, Suitzakoa. Hartu, erakutsi guri, behin domina estik edo zeinek irabazten da. Hau izan zen mutietan 560 kilotan, sortzin artean 560. Ah, 560 hemen jartzik, ez da? Bai, mens. 560. Eta hau da, nazioka. Suitzan, atera zenuten. Bai, Euskal Herria bezala joan ginen. 2008tik Euskal Herria bezala goaz ofizial. Bai, Ona, hore bat hori bai zuentzako, ez da? Bai, azken ginean, hore bat da. Ona. Eta adibidez, esan behar nizuen, modalitate hori itea jute zeaten txapelketa egunian, modalitate hori bakarrik iten da aste hortan, sasoi hortan, txapelketa hortan, edo bilak nazten diare bai? Goma eta lurra zan nahi duzu? Bai. Da, lurreko denboraldia da... Desberdina da guztik, esan dezu, pala denboraldia, azken ginean goma da, neuko modalitatea, frontoietan egiten dena, eta lurra, kanpoan, udakoa. Eta goma gu bazten gara, lurra amaitu ostean, urrian, gutxi gara bera, urrian, eta amaitzen da, otsailean, mundiala goten da otsailean edo, horra amaitzen da. Eta lurra azten da, goma egiten badugu jarraian, eta amaitzen da irailean, eta espadago egiten, azten da, urrian, lurra bai. Baina ja da beste ritmo bateratzen, zara. Bai. Ez baso egiten goma, Karo, eta baino beti batek bestean zakore bai balillo, alegila, ez da? Fizikamente bai. Posturak eta... Eta posturan, izan dezuna teknika inbeste aldatzea da. Ze aldatzen da? Goman adibez zutiago zaude? Lurran pizkatetzan dago gehiago sartu behar ezu hanka barruan, edo? Goman gauz, igual, aurrera begira. Eta lurrean gauz, albos. Bai. Azkenean aspadatzen bai, zapatiak, botak, horbe desberdintasun handia da. Lurra goma gainean tiratzea ez da bardina lurrean basuloa enbardozu. Goman goma hor dago, ez da... Eta lurra zeun nola daun asko aldatuko, goma beti antzeko dengoat, baina lurra beti desberdin, ez da? Hor dago gakoa, bai, lur gainean, niri, por ejemplo, pertsonalki gehiago gustatzen zai lurra, ez da, lukiago, Lukiago, zeneik esan lukiago. Maztorreria, usten diozu beste taldeari jausten, eta goman da esplosibo. Tiratu behar duzu denbora guztian, ez izara geldi egon. Lurrean igual pentsatu aldezu apurua gehiago, tranquilago alzara, momentu ematen. Gehiago zaude itxatxita hor eta mantendu aldezu bestiak. Igual da, momentu batzuk, presio gehiago duna lurran. Goma baino, baina da desberdin, guztiz desberdin. Bueno, eta hau esan dezuela, erakutsi zapatillak. Hor zapatilla bakoitza modalitate batentzako da, ez da? Bai, honek. A ber, hemen botako ditut nik, zena juak, porruak, eta tipula emingaina, eman tipula emoztu inberdiak, Venga, Imar, Honek dire goma gaineko zapatillak. Vale. Honek dauz txinatik ekarrita. Txinatik ekarrita daude, Bai, Txina asko ibiltzen dira, edo initen dira. Han egiten dira eta tiralariak hangoak oso onak dira. Bai, Goma gainean, bai. Eta lur gainean neskak batez ere oso onak dira. Vale. Han unibertsitateko kirola da, bekadunak dira. Bai, Eta bai, oso ondo prestatzen dira. Eta unibertsitateko nahet esan igual, Ameriketan balonzeston jolasten duen bezala eta... Bai. Hemen zein da kirol bekadua. Aldao? Euskalo. Sokatira ez desde luego. Sokatira ez bintzat, ez da? Futbola izango da. Mekatxiz la mar. Bueno, oie gomazkoak eta badakit bestiak diala patinan botak, ez da? Zuek modifikatuta. Bai, honek. Kontatu pixkatoria, a ver, nole? Zuek egite dituzu, noa, oie, eta guan ebiatzen duzuela prestatzea edo nun ite nire aitak egiten ditu, begira. Bai, taldean deko bat, bai. Enkargatua horretako eta, dira...
Hori, ba... Patinak dira, bai. Lineazkoak edo laukuak? Ez, lineazkoak. Lineazkoak, Bai, dire patinaje agresibo edo horretako patinak. Eta kentzen dira gurpilak. Tako hau jarri, goma hau, ez da? Bai, tako bat da, eta gero kartzen zaio tapa hau. Nekatxi lamar, eta ze pixatu bertzea, botakin o botagabe? Ez, botagabe. Botagabe, ordu nire iztak hemen murnila ondo sartu zioak, Fiska pixuko jokitzeko, Eta hau adibes teknika bat izango da, bai herrialde batekoak eta bestiak hauek bakoitzak bizka bere ikutu eukiko, ez da? Oso garrantzitsua da, bota honak. Asko fikatzezate bestiak eta zedakaen, bai, Eta zeite zuek. Batez irabazten dauen. Zuek bestiak kopiatu duzu o bestiak zuek kopiatu duzu gehietan? Nik uste dut azken urtetan guri hasi da. Hor botetan batez ere nahiko... Bueno, ez grabatu gehiagi, Ez grabatu gehiagi, bale? Bueno, hau bertan utzikoet, eta bitartean ningo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea, bale? Zehazki jungo gea, xera gastroteka, eta indigue, Gilda txapelduna. Oazen ikustea. Kaixo Joseba, Andoni naiz, ze moduz, hemen gabiltza, gaur, errenteian, xera gastrotekan, zer egin dugu? Trujilda, zein da Trujilda, gure lehiaketaren txapelduna, Gildan txapelduna. Guazen. Pasada abenduan izan zen lehiaketa bat, Gilda Innova lehiaketa, eta han txapelduna geldu gehien. Guretzako izan zen oso albiste ona. Orokorrean nivela altua zen. Taberna asko daude eta taberna onak gainea. Oso polita izan zen egun hori. Hale, heldu da momentua eta goazen gure Krujilda egitea. Gilda hau dauka 3 gauza. Bat, izangoa kanpokua, biribilkia, kurruskaria, bestia izango da reienua eta bestia izango da ja dekorazioa. Biribilkia egiteko hartuko ditugu olibak, azukre hautza, isomaltosa, eta azkenean glukosa pixkat. Ondo naztuko dugu dana pasta bat egiteko. Pasta horrekin molde batzutan jarriko gu eta labera emango dugu. Nondik atera nuen rezeta hau? Auskalo, hemendik, buru ontatik. Lehiaketa jartzen dutenean ja fetxa, azten gaia pentsatzen zer egin, nola egin, login gabe, burua igueltak ematen eta azkenean, hau atatzen da. Betegarria egiteko, ibiliko ditugu olibak, piparra, antxoa eta maonesa. Tartar bat egin eta horrekin biribilkiak beteko ditugu. Honen izena, bere lehenengo izena zen Krujilda. Gilda kurruskaria. Baina azkenian Trujilda bulkatu zen. Lehiaketa irabazi nuenean, arduradunak esan zidan bidali Gildaren izena, osagarriak eta gutxi gora bera, eraberazioa nola dan. Ni, klaro, betarrukoak ibiltzen ditut, mobilan ibiltzeko eta irakurtzeko eta loko gauzak. Orduan, jarri nun, pentsatzen Krujilda jarri nula, kakin, baina azkenian, oida, Trujilda gelditu zen tekin. Piparra lorea egiteko, dekorazioantzako, beste pasta bat preparatuko gu. Hartuko ditugu piparrak, zuringoa, azukre hautza eta isomaltosa ere bai. Hoi txiki egin da, pasta hau egin arte. Hasiko gera, Gilda txapeldunaren montajia. Hasiko gera, etxian egindako olio lurra bertan jartzen. Orain, biribilkia beteko dugu gure tartarrakin. Olibak, piparra, antxoa eta maonesa. Orain, jarriko gu maonesa bat antxoakin. Hau da, bakarrik, maonesa eta antxoa. Orain, jarriko gu piparrakin egin dugun ostoa, bermutakin egindako esfera txiki batzuk, eta bukatzeko kimua jarriko gu. Bueno, Joseba, hau da gure Trujilda, txapelduna. Nahi badezu dastatu, badakizu nunga da ditzen. Xera gastroteka, hemen, reintean. Eskerrik asko, gero arte. Hau, Pandoni, besarkada bat eta artista hutzaiz. Oide goi Gilda prestatu egena. Espero altzen duten nolako zerbait, Zerako elaborazioa. Oide elaborazioa, erra, guain
goguak indaztatzeko gatu gaituk, Hori bai. Pasako gaituk bertatik gan. Bezarka handi bat eta jarraitu horrela goxatzen eta goxatu arazten. Gu gorian jarraituko deu. Hemen indeuna da ikusi zuen barazkitxok ja martxa hartzen nahi dia. Pixka kolore gehiago hartzen duenien ja botako ditugu bertara eperrak. Baina beste saltxa prestatu berdeu, dana elkartu berdeulako. Orduan, inbiardia zuena da, betu, zukun goze laguntzen, lehen oso ondo zuritu esunez, behingo zuna da, zagarra zuritu, bihotzak endu, azalak endu, eta laukitxotan jarriko dugu gozatzen sartai batian. Eta, ikingo gena, patata haure bai, zuritu, eta gero mandolina sekurera hori alde mandolina bat. Ez? Bueno, hemen txekak gero mandolina bat, eta jarriko inmartxan, eta ingoituguna da gero txipak solto ateatzeko, uretan jarri, bertan daun ateatzean almidoiak askatzeko, gero ondo pregitzeko, bale? Orduan, bateko horrekin tira, bestiakin, eta nik barrengorri hauek garbituko ditut, eta martxan jarriko gea. Hemen dakau eskaila, eta erromerua, ebai bota berdiula, belar usaintxu hauek gure nazketai, baina lehen da bizit txukundu inbiar ditugu. Bueno, eta hau esan da, mingaina ematen jarraitu behar dugu, bale? Bueno, bikote eta zuek nahiko gaztiak zeate, ezta? Dena gain gaztiak galtzeate edo, ze? Edo gaztetxo nahi bialdu izu honeak kozinatzea. Gaztenetareko gara, bai, gaztenetareko. Zer bat urte dazkazue? Nik 20 eta... Nik 22. 22. Eta taldian... Mediatik bera zaudete, o gora, o nola dijo asunto? Bera, nahiko bera, Sokatiran tiratzeko zin da zazoik eharrena. Ez dakit, Irlanden zaren zate 30 gora zen. Bai? Ego oraindik, eta, bueno, baina, ikasteko sasoirik onena, gaztea zaren. Ikasteko dudik, baina igual indarra eukita tiatzeko, pixat urte batzuk gehiago beto. Bai, gero, behin ikasita ondo prestatu da basauz, bueno, adina ez da arazoa. Adina ez da arazoa, bai, indarra. Eta, bueno, nola kudeatzen dituzue hor postuak, zein aurrian, zein atzian, zergatikan, zakit, oidana misterrak erabakitzen nola kudeatzen dezuen dena? Azken binean hori altura gaitxik izaten da, bai. Altura gatik? Bai. Gehienetan... Txikitik gora? Alderantziz. Alderantziz? Bai, altuen aurrean. Atzian normalen nik ustetola senduenak eta indartsuenak jartzen diala bai gerririan bueltan manda soka. Bai. Hori da lehenko irudiak. Bai, orain. Atzian gehatuna gordun, ez da? Bueno, normala da. Baina egia da atzekoa, azkena, eta gero amuroan ez altzen duguna, da, aparte da. Hori ez da, altutik txikira 7 arte, eta gero ya... Vale. Eta atzekoa bai izan behar du pixkat pizutuena, adibidez. Ez da zertan. Ez da zertan, izan beharrik, Ez, hankak deko zena fuerte. Osea, hanka ondo lotzeu da, ondo peuta gehatzean alurrai, ez da? Bueno, mandolina jarriko jat, bale, Aimar? Bale. Bale, hau arriskutsua izatek. Egingo dio unadek, hemen jarri horrela. Bale, bautaitzak azaloiek hor organikoa, bera. Eta hemen mandolina jasik hau prestatuta, baina bai daka hemen, hau, katxarro hau, eusteko, bale? Nik uste honekin ibiliko zehala, bezala arazo geukitxia dazka, bale? Orduan, iten dana da, hau, hemen jarri bidian, patata, hemen jartzeiu, honekin heldu iten dek, bale? Eta, jaiten dek aurrea eta atzea, bale? Bale. Hor ire kontu, bale? Bale. Hau pixkat, labaina, ziok igual ingo duna betu, Ez moitzeko trapua jarriko zio baztu, bale? Venga, hor heldu jok, baina uste torro beltu biliko izela. Eta gero emango ja boltxo bat eta jarriko jau bolia. Bueno, eta hoitan esan da, zuen postua zein da, zuen taldian? Ni biltzen az, erditik atzera. Erditik atzera? Bai, beti erditik atzera. Enaz handienetakoa, eta altuenak aurren jartzen dira, eta ni erditik atzera, 6garren, 5garren, 4garren, nosbaitu bai, baina hor. Eta ire kasuan, Aimar? Nire kasuan, aurten aldatu dute postuz, baina orain arte, hori, 4garren egoten nintzen, erdian. Nahiko erdian, eta aurten tokatu zaita atzean jartza, zagero. Atzeatzean? Bai, atzeatzean, zagero, aurten bai, zagero. Hanka sendu azkak orduan, ez da? Hori esaten dut, ez dakit. Egurra eman diok orduan, ez da? Aurreko urtetan. Indarra indek tope, ose? Bueno, bai, tope edo, Eta horra adibidez, horreoteko atzian edo zen egutan, zer entrenatu behar dezuek gehiena? Hankak entrenamentuak horrak inbiarko dituzuek gila esan, ez da? Hor hankak egon behar du esen duena. Atzaparrak bai, baino? Berriak etortzen diren sokatira, pentsatzen dute igual dala besoak edo... Garriti. Bai, fuerte auki behar direla, baina azkenan da hankak behar dira. Hankak eta, bueno, egia eta tronko guztia auki behar da pixka zendo hola dena ondo usteko, ez da? Bai, baina batez ere hankak. Hankak azken binean, hankak dira indarra egiteko tresnerik onena eta hankak erabiltzen dugu egin. Eta hor, noiz zehogakua, hor egon goitu pentsatzen talde batzuk
topera azten diela eta hor ja suntxitu iten duela arerilua, baina ez dakit erresistentzia bihar dane bai golpe hori mantentzeko eta gero tira, o zenbat irauteu saio batek adibidez? Nik uste teknikan dela gehien bat. Indarran eta resistentza marik teknikan, ez azken binean teknika bakozu, hobeto empleatzen zara sokan edo hobeto kudeatzen dozu sokako egoerak eta resistentzian be hobeto zabiz. Baina, bueno, danatarik, tiraldi luzeak auki ditugu, ia semifinal batean 10 minutu, baina... 10 minutu bai tita alde batean? Alde batean. Baina, bueno, rekorra dago gehiago, kasi ordu betean. Ordu bete? Bai, eta gainera gazteik dauka, gure taldeak dauka rekor hori. Bai, eta irabazin zenuten hori? Ez, mikatzik da Ez, semifinal bat izan zen. Rekorra aguantatzen orduan, aguantatzen rekorra, no? Bai, ez, izan zen, semifinal batean, irlandez batzuen aurka, terrenoa ezin zen irten, eta hori, egon ziren 56 minutu, ez, 55 minutu, eta 7 segundoko tiraldia izan zen, eta azken finean faltetara galdu zen, faltatara. Osea, etzan bukatu? Ez zuen, 4 metroak ez ziren eraman. Izan zen, faltetara, ez, 3 falta egiten badituzu. Noiz dek falta bat, zer dek falta bat adibidez sokatiran? A ber, asko dauz. Baina guanon errazena da, lurrera jaustea. Jaustea baino, lurra erabiltzea zure... Osa, taldeko bat eroitzen bada lurrea, ja falta badakazu. Hombre, ez. Behin erorita edo ez. Baina igual... Depende nola den. Bai, lurra erabiltzea irabazteko. Bai, botatzea lurrera, beste taldea ekartzeko, eta gero blokeoak be badauz, blokeoa hankan jartza soka, eta horrela ezara erortzen, zageroen kasuan euskoak batera jartzea, eta, bueno, bai, falta asko dauz azken binean. Edo terrenotik irtetzea, enkarriletik... Beste taldea jausten ustea. Bai. Beste pixka raskatu eta bota gero altza. Oso exagerau izan behar da. Aitzei aldozu apur bat. Beste eroitzen baik nize kulpazeko. Estrategia eta faltanen artean ere badago hor apur bat debatea. Kiroldanetan bezala puntu bat arte, ezta? Puntu bat arte, baina hortik pasatzera eta hor jueza egongoa beti atento, ezta? Bai. Eta asko gertatzea juezakin ez zaudetela adoze bai? Azken urte honetan, bai, egon dira, rifi-rafe batzuk egon dira, bai. Guk pentsaten dugu final batzuk dizkigutela, jaz bat, aurten be horre egon gara juez batekin posik ez genduena amaitu, eta, bueno, azken finean, beraiek agintzen dute, eta Eta amen, eta amen, ez da? Bai. Ez da besterik hor. Sartzen dut uretara, ja. Bai, bota uretara, hor pixka banatuta. Peatuta ikusik nola sartituken, pixka banatu, eta hola almido askatuko je, eta gero errezako ingo eskillau. Vale, haure listo. Inbiarde zuena da, behitu, ni hauek, erditik amostuko ditugu geho karamelizatzeko pixkat. Hauek, uste testakaela pepiteikan. Orduan, ingotu zuena da, erditik mostu, eta listo. Baino, hilun hauek, behitu, hola iten deu, eta pepitazka, Labanan puntxa sartuko deu, eta ate ingoitugu, bale? Bale. Ate ingoitugu, adibidez, eta beste hau, bai, 2-3 ikutzeitu, eta hola utziko ditugu txukun, gero karamelizatzeko, bale? Venga, hoi zuen konto, hemen hau goxatzen dakau, bale? Eta hemen bai, ja barazkik nahiko itxura hartu du, barroa sartzeko eperrak, ingotena da bitu, gauzatxo bat ingo dio eta horrena. Botako goiarakada bat, irinana, pixkakeo loditzeko, saltza. Baina irina egin behar dena da, ondo zukaldatu, irin zaporik ez eukitzeko gure errezetak, Orduan, botako irin pixkat, ingotena da, huelta eta huelta eman, eta behin, huelta batzuk eman da dazkala, geho botako etena da, eperra, eta gainuntzeko, osagaiak ebai barroa, eta ingo deuna da, flambeatu esan deun bezala, eta goxatzen eta murrizten utzi. Bueno, eta orduan, geho, estrategia antzekoak dira bai goman eta bai lurran? Ez. Dire guztiz ezberdinak. Guztiz ezberdinak, Eta lur gainean tiraldi batek iraun aldau gehiago, lusatu alda, izan alda oso laburra bebai, baina lusatu alda asko, eta goma gainean oso arraro da inbeste lusatzea. Eta ezin dozu hainbeste aguantatu. Bai, horre lurran katiatu itezea gehiago eta hor mantentzezea, ez da? Goman da presiño konstantea izango asa moduan. Eta asko saiago da gehiago, denbora gehiago egotea. Denbora guztian zauz eramaten saiatzen edo... Eta zuen nun nahiago zue, lehiatu? Lur gainean. Nik lur gainean, bai. Bai, Ige bai, bilok. Bai. Bilok iten dezue, bai, zuk emakumezkotan, zuk gizonezkotan,
eta mistotan ibiltzezete biloke bai? Bai, Bueno, bagoaz hemen, ikusi zuena, hemen ja barazkiranak martxan dazkau, zagarra, tomate, barren gorrik, eta guain bai botako etena da hemen, brandi pixkat, botako dugu hau. Venga, a ver, zu pixkat hartze igunek, xopala. Venga. Bueno, eta sakrifizio handila alda, egunero hor entrenatu, ibili, alde bat itibestea, atzerri dagun. Goxatuko zuere, bai, baina bere lanek ebiko ditu ez, da? Bai. Eta sakrifizio handia. Bai, batez ere igual udan. Lur gainean udan ibiltzen gara, eta, jaietara edo irtetekeko momentuan, eta, entrenatzen egotea, hori sakrifiko nahiko handia da. Danak, ez dakit noa, eta zumekatzi lama, txukun ibili behar. Nire ustez, sakrifizio gehiago dako pixuaren aldetik, entrenatzeko orduan baino... A ber, entrenatzen... Asko gustatzen zei jatia, Aimar. Niri bai. Ni apetito honeko naz. Apetito honeko, bai. Ez da? Hoi seinale honek. Edo udan, igual, korrika biltzea txubaskero agaz. Igual, 35 gradu kalean, edo 30 gradu, eta txubaskero agaz korrika. Zer gautik an? Galtzeko, izerdi asko iteko? Urak entzeko, ja. Katxila, Amar, hoi da bai. Baina honetanak gauza politak ekarriko ditu bai, ez da? Pentsatzen dut, ez dakit. Garaipena gazteko eta ben, ez da? Bai. Garaipena lotzen duzuen momentuan, dana astu iten da. Ja, gero, behin mundialetan pisatzen zarenean, ja, pasatutako astu iten da. Eta normalean gainera nahiko ondo gabizen taldea denez, kanpoan be bai, eta beti gabiz hor goian. Azken finean, izen bat dauka taldeak be, eta izen hori, defendatzea eta, Hore bat, ez da? Hore bat. Eta herrian bai artistak izango zate, herrian izango zate figura batzuk, ez da, ose? Bueno, azken binean herriko gehiena pasatu dira, Sokatik, azken eta hori. Gehienak izan dira tiratzaileak eta azken binean da zeuser normala bezala edo. Batez ere gure gurasoen adineko jentea herrikoa danak. Eta hori zer da, hori Jon Arrauna dana probatu duen bezala, sautan surfa bezala, eta zuek sokatira, ez da? Bai, zeuser olako da, bai. Jantzekoa da gutxi gora bera. Ados. Orduan pixkat, sautan surfa ez duten egiten bezala, pixkat raritua da, ez du nahu sokatira egiten da, no sé. Bueno, probatu ez da bai. Bueno, bigote, bago azemen, txirrikitxarra. Ikusi zuek isaua egin da dakaula hemen, martxan dakau, inbiar duna da hemen negozio ondo, 40 minutu, eta gero ingo deuna da, berrindu, iragatzi eta txukun jarri. Hemen jarriet olilua berotzen, gio patatauek goxatzeko, eta bestalde inbiar detena ere bai. Sartai baten jarri, ingo deuna da hemen, azukre pixka jarrikoet, urakin pixka gozatzen, gio segituen sartuko ditugulako matzak eta goxatzen jarri. Hemen txen ebilenik, bagizue, uretan jarritugula patatatxo hauek, eta komeni da, ur horik entzia bestela olillo eta botako dugu, eta txinpartak hasiko dira eta kistona moldatuko dugu. Orduan, pixka lehortzen nahi naiz, hemen jartzeko, hemen inbiarretena da, esan dizuten bezala, botako dugula azukria, botako ditugu fruituak, eta baita ere botakoet, ur pixkat esan dut, baina ura berren, hor nola dakauen hemen zea branditxo hau, honekin goxatuko dugu. Goxatzen jarriko dugu, nire baso erdikin nahikoa, eta kanela erditi buskatu, bitan, eta bertan botako dugu goxatzen. Olillo berotzen nahi da, eta zuen lagunduko jazue, hemen dakaula, gixau hain da, bagizue telebista magia iteula, eta 5 minutuan dakau hemen hau gixatuta. Bero da, eta kontu zibili, bale? Ingo deuna da, atea bertatikan eperra, bertan jarri, eta ika imar jungoiz, jarri zizkioten zeak sokak kentzen, bale? Ez tira botatzen bezala izoka, bale? Lasai atea, bale? Eta geho, zuk, ingo jazunera nagore, birrengaiakoin dana birrinduko deu, behin txukun birrindu deunian, hemen dakau prestauta iragazteko, ingo zuna da, bertara bota, iragatzi, eta gero ikiperrak txukun dazkakenean, azpin jarriko deu, irekintxo bat eman, eta bilisto dakau, bale? Bueno, eta guain, nola zaudete sasoi hontan? Noiz dakazue txapelketako, nola zaudete, zehazki? Oine gauz entrenaten, goaz, urrengo txapelketako mundu mailan edo da Alemanian dena, munduko txapelketa bat. Eta bertarako entrenatzen, baina, karo, lehen hau Euskadiko txapelketak egin behar dira, orduan, lehen hau orain gauz Euskadiko txapelketara begira, baina gero bebai Alemaniari begira. Nola dia zailkapen horiek? Nola enbiar da munduko txapelketara Alemaniara iritsi ahal izateko?
Euskadi mailan deko txapelketak, pisu bakoitzean txapelketa bat. Eta pisu bakoitzea irabazten dagoena, doa gero Euskal Herria moduan, edo Basque Country moduan irtetzen gara, mundu mailan. Eta ja zuzenian, ez dezuek beste pasatu behar beste, badakite ja Euskalduna irabazliak hor puteko balekua zeatela hor duen, Bale, ja zailkapena lortuta dakau hor duen, ez da? Eman, birren gaioa ibildurri gabe, Eta Alemaniakoa zehazki, zen modalitatetan izango da? Lur gainean. Lur gainean. Lur gainean, da, bai. Irailaren 5 sortzira, uste dut dala, bai. Eta denek elkarrekin zoazte horra adibidez, mistuak, emakumiak, mutilak, danak zoazte, danantzako egongoa txapelketa? Bai. Lau egun dira, egun bi nazioka, lehenengo egun biak klub mailan, gaztedi bezala, eta gero beste biak dira Euskal Herria bezala. Eta gero egun bakoitzean da pisu desberdinak. Eta gu normalean zentratzen gara pisu txikeetan, nesketan 500 kilotan, eta mutietan 500 eta mistoan. Vale, nun dakazu aukera gehiago, nun iritsiko zeate topera horten? Pisu txikietan. Pisu txikietan hobeto. Azken finean Euskaldunak beste herrialdekin konparatuz apur bat txikiagoak edo tamainan, altueran eta txikiagoara. Rubillo horiek altu aldia, holandesak eta gero katxarruak, ez da? Bai, metro bi eta, eta gu azken finean apur bat txikiak geratzen gara eta hori. Txikerra baino gorra, no? Nola zatea, Bai, mutiak irtengo dira, bueno, irten pisu askotan, baina irten irabaztera edo, 560 kilotan, eta neskak 500 kilotan. Eta mistoa gero, mistoa da 580 kilotan. Eta, bueno, zein da dakazuen igual arantzatxon bat, esatezuna, hau edo hau iraz injarde, o ontan nahi dugu iraz, iritsi, zein da dakazuen arantza hori? Mistoa. Mistoan? Bai, mistoa, ja badaraguz, urte batzuk hor, zin irabazi, bigarren, zin lortu hori urrea. Podiumean bai, baina urrea ez dugu lortu. Lehendabiziko galtzailea, lehendabiz bigarren asko etorri aldia. Bai, azken urteotan bai. Zoritxarrez bai. Eta usten dezue, zein izan da zuen arerio gogorrena, maila hortan? Kanpoan, Suiza. Eta neskatan Suiza eta China Taipei. Eta Iguandarrak. Eta noaino, mundu mailan danean, orduan mundu guztian ibiltze zeate, Asia aldea tare bai asko jute zete lehiatzea, Ameriketare bai? Ameriketan begon gara, Nun egotzate Ameriketan? Egon ginen Wisconsinen, egon ginen 2004. Madisoneko herri baten, bai. Chicagotik urbil. Ze, hori, arki pasako zuere bai hor bidaietan, da alde batetik bestea eta, Ego Afrikan behon. Afrikan bai? Ego Afrikan bai. Ego Afrikan nuzu... Lurmutur irian, bai. Ona. Eta horrek ibiltzen dira normalean ondo, 23 urtetik azpi da eta horretan. Han bai bekak dituzte. Ego Afrikan. Eta adibidez, zenbat kategorietan lehiatzen dezue? Zube mesortzi, zube 23, o zenbat kategoria da bezala? Urtearen arabera, iaz nik lau kategoriatan parte hartu nuen, aurten ere lau kategorietan, urtearen arabera. Normalean, 560 kilotakoa fijo, eta gero mistoa. Eta ni ibil nintzen Suitzan sub-23 edo, bueno, eta urte zazpiko eta nesketan eta mistoan. Bueno, hemen bago gutxirik etxarraka, behitu matzak 6 txura hartzen nahi dian, patatak beti txura honak, hemen dijo azierrik etxarraka, eta higoiek ez zuritutuk edarki, ez da? Bale, komenina dana honei irekin txiki bat ematia, Komeni da ez, emango jau bai, barroaino berrio saltzan eta kukuk sartzeko, eta hemen daka ja nagore gau prest, ingo duna da lau vuelta eman, ingo tena da organikoa gotako de gorra aspira, egarra usat jakana honek, Vale, ingo duna da organikoa gota, eta gero kudeatuko hori erraskara gotatzeko, hauek barroa gota, eta irekin bat emango jo honek. Vale, bado hau txirrik itxarraka. Bueno, eta bikote, hau pentsatzen dut, ez dala zuen ogibidea izango, ez da? Ez. Zoritxarrez. Zoritxarrez ezin da hontaz bizi, ez da? Zer ditan iten dezuen lana, o ikasten aizate guandikan, edo... Ni ikasten eta... Ni bai, ni masterra iten. Masterra, zerrena? Irakaskuntza, na. Ikasi dut euskal hizkuntza eta kultura, eta irakaskuntza masterra iten. Eta ni orain nabil, hori, 3. urtean kafit egiten. Kafit IBF edo lehen zena. Kafit gradu bikoitza dena
magisteriorekin batera. Ados. Eta, kirolma irakasleek izango zeate, edo ezakizu bendigan? Ni euskara irakasle. Euskara irakasle. Nik irakasle, kirolaren irakasle, ziketa fizikoa, horrelako zeuzen. Ados. Bueno, bikote, hau, listo dakau, hau, irekiteko prest, eta patatatxoak kanpo bateako ditu ja. Vale? Igual txiki honi minutu bagatzen zailo, bitartean plateran bilan jugu naiz. A ber, platertxoa. Hartuko temendikan platertxo hau. Iepala. Eta hemen ningo deuna da. Hau, atera, bakizue koipe gehiagi dakaen gauzak, beti papeletik pasaber diala. Gehien bak, oso katiran tira behar bada. Pixua esartzeko gehiagi. Indarra emateu, indarra hartzeko garaian jan, baina geho, lasai hartu. Bale, ikusi oso honi ire zukuk eta murriztu zaizkiola, lasai itxura hartu duen, eta, hau, naho zai, irekin txiki bat emateko. Anan, aida irekiten. Bueno, eta gaur, tokate zaizu entrenamentu ikan, edo nola zaudete, nola jotiten dezu hastia? Bai, gaur astelena izan da, bai. Astean 4 egun, astelena martitzena eguena eta barikoetan, eta gaur, bai, gaur entrenamentu. Astelena beti bai o bai, jakiteko asteburu nola ibilizaten, kontrolatzeko pixkat. Bai, beti, kontrolatzeko beti. Astelena beti. Eta, entrenamentu desberdina egiten duzu hastian zehar, egun bat bestia edo, nola kudeatzen duzu hori? Bai, egoten dira egunak polean. Bai, edo beste egun batzutan, kontrak egin gure artean, osea, talde bat ez baten kontra. Gure artean bi taldein, eta gure artean, bai. Hori ze gustatzen zaizu gehiago, lakuak, korrika itia eta hori ez gehiagi? Nik nahiago dut entrenatzea. Korrika gero egin bar da lako, pixuarentzako, baina... Entrenatzea eta polearen kontra baino gure artean. Bai. Pike zanu hor duen, ez da gustatzen zaizu. Bai. Egoten dira batzutan. Bikote, ikusi aldezu ze gauza eharrain deun, Saltxa botako jo hemen, gehiagi gabe, gio, hau ondongo zan onduan jaztia bai, irikitzen azte ganean barruko gauzei untatzeko hor. Eharra saldain deuna horre bai. Eharra salta. Bale, hau listo, hoi listo, eta historia bukatzeko, hau bai daula kutsarak jateko, Ona, hemen ditugu, txukun, eta zeu zei dakaen kanelana eta branditzen ade bai pixkate. Binga, hau listo, hemen daka gorko platera, eta arginan batek esango zuen hor berde pixka faldaula, ez da? Bueno, hemen txarrapatuko deu, hemen txarriko jau, eta hemen da gaurko eperra, patata, eta matzakin. Mila esker retortzegatik, ore bat, eta jarraitu, sokai tiratzen da txapelak ekartzen, bale? Domina mordua ekarri. Bueno, lagunak, bihar arte, aio.